Xabin Fernandez lankidea berriz sagar dastaketa batean izan da Astigarragan. Sagardoa egiteko erabiltzen diren sagarrak dastatu ditu. Baltzen ekiten Euskal Herrian bakarrik 150 sagar mota ezberdin ditugula, gaur horietako batzuk bereizten ikasiko dugu. Egoitz, ez dakigun ontzat, zer da sagar dastaketa bat? Hemen antolatu dugun sagar dastaketa bat, sagardotxeak aspaldinik egiten duen dastaketa bat da, nun Euskal Herriko sagarrak erabiltzen ditugun, jendeari helarazteko, ze sagar motekin egiten dugun bertako sagardua, eta seigarren urtia hola gutxi gora bera. Hasi ginean, lehen olako probatxo bat egiten, sekula, sagarrakin ez genuen ezagutzen olako katak. Zeiz apuntatzen ba? Bai, hainaiz, denabiziko hemen puntun araberak usaiaren identifikazio maila. Bai. Dazkau denetatik, txori sagarra adibidez gozotasuna bakarrik ematen duna, txalaka sagarra, ematen duna gazitasun puntu bat, gaur egunean nahiko famatu da moko sagar hori, daztatu zuen bezala. Bai, dastatu ez bai. Eta, da potentia, garraztasuna, mikaztasuna daka, eta gero, goiko etxebea, bere garaian oso famatua zena, gaur egunean, igual kolore gehiagin ematen duen lakore bai, ez da, jendeak ez duan beste erabiltzen, baina, bai. Zertar etorri zatezuek ona? Ikastea, dudik gabe. Ze ikasi nahi duzu, ba? Sagarrak, ze barietate dauden, ze desberdintasun, guzti hori. Zuen artean baldeuk ez sagar mota kutxunik? Moko, zergatikan igual da kompletuena, edo bestela ni urtebi handi hola mikatza edo. Zer da guain atera dezuen hau? Sagarkata egiteaz aparte, jendeari geho helarazteko sagardo gintzen nola erabiltze deun, indeuna da ekarria muztioa eginda. Gabriel, kata bukatu da. Ikasi deuzo ze? Saiatu nahi, zeo zer ikasten. Segi. Moko entzan edo. Txalo, bero bat, ez da Gabriel, ez da? Xavier, zerbait ikasi du bintzat, datorren urtean zu, hemen. Bale? Venga.